Lentzero, non egongote da El Carmen ikastetzea? Hemen gaude, Elisa ikusten dugu hemendik, baina bitu da. Bitu. Ikastetzea? Bitu, urbilduko gara pizkat. A ber, Venga, joango gara biratzea. ea horrote dagoen. A ber. Hor baldin badago, venga, venga. Bitu, zer jatzen duen? Ikastetxea, bai. Hortik egongo... Kaixo, daztana, kaixo. A ber. Eitu, hau izango da? El Carmen, bai, hau da, Lentzero. Oso ondo. Kaixo, eguerdio. Zelan, dena ondo? Bueno, ikusten duzuenez, hemen gaude, bai, zu ikastetxean. Ni, Mari Domingi. Oso ondo, eta ni, Olentzero naiz. Bueno, zuen eskolara etorri gara, baina zuek esan dutenean, badakizuenez, COVID dago, orduan zaindu behar gara. Eta ezin gara kontaktuan egon. Ondorioz, mezu hau horrela beratzen dizuegu. Orduan, zelan portatu zarete aurten? Ondo? Kontu zibili, guk zulotze batetik ikusi dugu dana. Orduan, gezurrak esaten badituzu, Hori da, zer daukagu? Beitu, ikatza, orduan, zuek ikusi, bai. Guegon gara dana begiratzen urte osoan zehar. Orduan, horrela jarraituko dugu. Egun gutxi falta dira egu joateko, baina, bueno, kontu zibili behar gara, bai? Ondo portatu behar gara, eta esan duena Mari Domingi, zaindu behar ditugu pertsona guztiak, bai? Familiare. Eta gu, gaur goizean, Lentzero eta biok, etorri gara zuen eskolara, zuen eskutitzak hartzera. Eta baita ere, bestalde batetik, gusanitu guztiak ekarri ditugu. Opari moduan. Beraz, zoriontzu izan. Hori da, gabon honak pasa. Zaindu, batez ere zaindu, familia, eta beti bezala hori. Ondo pasatu, eta zi, ondo partatu baldin bazarete, opariak ekarriko ditugu. Eta asko, gozatu. Hori da. Agur, guzmandia. Urtaro zuriko emakumean, eskarmentuko hartzain Andrean, Euskaldun guztiok dugu begiko, maiteko dugu beti betiko.